1652. urtean lehen aldiz ospatu zen Astotxo eguna Lazkaon. Egiptorako iesaren antzezpena hitzordu garrantzitsua dago herrin, eta herriko kaleak jaigiroz jantzi ziren, eta baita herritarrez eta bisitariez lepo bete ere. Ies egin zuen familiaren antzezpenak debozioa eta jaia izan zituen ardatz. Bikario nagusiak Mikel Arangurenek eguneko meza gidatu zuen Santana komentuan monja zistertarren tenpluan hain zuzen ere. Oda, Astotxo eguneko usadia bultzatu zuten monjen etxean. Eskuragarri dituzu YouTubeen kardinalaren izaldiak, Jose Tolentino Mendozak Donostiako Akorionean eta Deustoko Unibertsitatean emanikoak alegia. Bietan, 21. mendean, kulturaren eta federaren arteko harremana, artea eta hezkuntza eta elizaren lan evangelizatzailea jorratu ziren besteak beste. Akorioneko fedea eta kultura solasean ekitaldiko bideoan, Jose Ignacio Pitarran Sorena txistularia, Mikel Eslaona Lopez dantzaria, Aitor Menduluze bertsolaria eta Mariaren bihotza abesbatzoko ahots bikainak ikusi eta entzun ahal izango dituzu.